Kaixo, Ibon! Arratsaldeon. Zelan gabiz? Ondo? Ondo. Egia esan bai, oporretan beti ondo. Oporretan beti hon. Oporretan beti ondo. Ni ere oporretan hau. Bai, Eta zer esanik ez oso ondo Beti ondo. egoten da. Nun egiten duzu, lan edo? Ikasten zaude, antropologia unibertsitatean. Bai, antropologia, Bai. Interesante, joder. Ibon, baina zu kiroletik joan zinen, zuke ikasketak agaian, zer ikasi zenun ibez, edo kirol mogisten ditzen. Betu, ni batxilergoan ingenieritza ikastean ninduen. Familian ingenieritza mundutik zetozen, eta Arrasate Fagor, eta familiako nire amonaren neba sortzaileetako bat izan zen, eta hori izan gure mundua etxean, baina hilabete pare bat falta ziela bigarren batxilergoa bukatzeko, heziketa fisiko irakasleak esan zidan, zu kirolaria zara, ni futbolan jolasten nuen, eta zergaitik esan animatzen IBF prestatzea. Esan nien, nota behar da, nota nahiko ona neukan, eta gero prestakuntza fisikoa egin behar zen. Eta orduan proba prestatu genituen, eta azken momentuan, sartu nintzen, kolokatu aldizen nintzen, sartu nintzen, eta ez nahi inoiz damutzen, egia esan. Ez nahi inoiz damutzen. IBF ikasi nuen Gasteizen, 6 IBF edo bai, eta nire bizitzako 5 urte honenetarekoak izango ziren. Eta gainera, kirol munduan, zu kirola denetatik egin duzu, kirol guztiak gustatu zaizkizu. Nik kirolari izan naiz beti. Txikitan beti futbolan jolasten nuen, baina eguerdian hastia banaukan sexta puntan jolastea juten nintzen, skatezar batekin menditik jaisten ginen, edo zer. Eta inun oso ona ez, baina txapuza egiten denean trebea. Eta futbola utzi nuenean 20 urterekin, bikotearekin batera mendian hasi ginen, buru belarri. Horrean ginen 6 bat urte alpinismoa sartuta. Eskala pixka gehiago, mutrikoko lagun batzukin eta izotzean eskalatzen hasi ginen. Alpeak egin dituen, handetara joan ginen, hor susto pare bat edukin dituen. Erorketa pare bat, eta hor buruak, txipa pixka eta aldaketa bat edukin nuen, eta triatloian hasi nintzen 2003 urtean, horrelako zerbait. Eta hor triatloian ibili nintzen, 2014 urtera arte, 2014an ja lortu nuenean Hawaiiko Ironman egitea, hor ja 3 seme alaban neuzkan, eta hor ja pixka pistoia jetxi behar eukin nuen. Eta banekien, horra iritsita ja askoz gehiago ezin nuela optatu, eta hor errimoa jetxi behar nuela, ez? Eta hortik aurrera, pixkat motelago nenbilen, Ironmanak ez nituen egiten, eta istripuaren egunen arte. Hor korrikan nenbilen prestatzen maratoi bat, eta hortik aurrera kirola egiten jarraitzen dut. Nahiz eta beste modu batetara izan, kirola egiten jarraitzen dut, ez? Zer eman dizu kirolak? Niri kirolak dena ematen dit. Da goizean jaiki eta zeo zer egite horrek bizitzari ematen dio zentzu bat, ez? Edo bizitzeko modu bat da niretzat kirola. Ni gutxi hongo dira ezer egin gabe nagoena. Aktiboa naiz berez, baina gero kirola gustatu egiten zait, orduan kirolak ematen dit guztia, ez? Dena ematen dit, dena da niretzat. Bizitzaren parte, eguneroko bajatearen moduan, kirol pixkat egitea, aktibo izate hori, ez? Eta Ibez, zer eman dizu Ibez? Zergatik gauza bat da kirola egitea, eta beste gauza bat kirola irakastea. Beitu, lehenengo IBFek eman zidan lagunak. Eman zizkidan lagun talde izugarri bat. Pixukide, esperientzi berria bazan, pixukide zoragarri batzuk, oraindik harremana mantentzen dugunak, klasekide oso on batzuk, nahi baino gutxiago biltzen garenak, baina eta etxetik kanpo bizitzen irakatzi ziren. Dena egin daukitzetik, pixu batean bizitzera eta guzti hori, ez? Norbere burua gehiago ezagutu, pixka gehiago zaindu, bakarrik bizi, eta gero hortik gora nik ere pentsatzen nuen kirola ikastean nindu bakarrik kirola praktikatzea, baina ura bukatuta jarraian heziketa fisiko irakasle lan atea zitzaidan Markinako institutuan. Ikasle izan nintzena, 5 urte harinago, orduan, derrepente ni 22 urtekin, anaiari eman nion klasea lehenengo urtean. Orduan imaginatu nolako
saltoa, edo nolako hori ez, ezberdintasuna, norbera kirola praktikatzetik, kirola jendeari gustatzea lortzeko bide hori irekitzea, ez? Zerik, badakit denoi esaigula kirola gustatzen, gizarteko pertsona guztiei, baina ni nahi diet lagundu kirolari gustatzea kirola praktikatzea, edozein kirol. Eta jarduera fisikoa egin dezatela edo beraien bizitzaren parte izatea, ez? Hori ez da erresa, gustatzen zaiona motibatzea eta oso futbolero dana futboletik apartatu eta beste kirol batzutan sartzea eta guzti hori, ez da erresa, baina oso polita da, ez? Hori gaitu nahi nizun, jendeak nola jaso behar du kirola, ze gogoak behar dira, denak ez dauzkagu gogo berdinak, gustu berdinak, kirolaren artean aniztasun asko daukagu, kirol asko praktikatzeko, euskal kulturatik zer esanik ez, nola jaso behar du jendea kirola. Nik uste dut kirola baino gehiago dela jarduera fisikoa, ez? Pila bat kirol daude, eta zuri kirol bat gustatu alzaizu, edo ez. Ez ni oso futbolari izan naiz, baina badakit ikasle futbolero asko gorrotatzen ninduen, nik ez nuen futbola DBH-en ia egun libreetan ez pasan, eta errekreotan behia debekatuta geneukan, berak sortzen duen gatazka horren ondorioz, eta futbolan jolasten nuenean ikasleekin ere, bikote jartzen dituen eskutik kolpeta, porteriak ezberdin jarrita, gola buruarekin bakarri balio zuen, moldatzen duen, ze kirola badauzka ja aurreritzi batzuk kirol bakoitzak, ez? Bildurrak. Saskibaloia jolazten nahi duenak da ez duena bat sartzen ja, gutxiago sentitzen da bestea, baina asko, ez gaitasunen bat daukan pertsonak ze kiroletan, ze kirol praktikatu dezaketen, nola, ez? Orduan, jarduera fisikoa izango litzateke niretzako kirola baino garrantzitsuagoa. Eta jarduera fisiko hori da, edozein berotzarik eta egitetik, ohitura bat hartzera, egunero ez dago gogoa, baina igual hasten gara korrika egin beharrean, egun batean paseo bat ematen duzu, bestaten mendibuelta bat ematen duzu, bestaten piztina zoaz, eta hori gustatzen zitzaidan triatloiarekin adibidez, ez? Eta irakasleen paperean, zen zure helburu nagusia ikasleekin. Bat, pixkat errespetua, elkarrekiko errespetua, ze bai bereienik nirekiko, irakasle gisa, ni beraiekiko eta beraien artean batez ere, ez? Nik DBH-en 12-16 urte bitarte, 18 urte bitarte batzutan batxilergoan klaseak ematen dituenean hor desoreka handia daude, ez? Kirolaria denetik, ez den bat ere kirolik egiten ez duen pertsona horien artean, ez? Eta askotan bullyingen bat, askotan burla batzuk, ikusi izan ditut eta ahalegindu izan naiz hori berdintzen, gustatzen ez zitzaien hori ezer pixkat kirola aurrera egite gustatzea. Pixka bat berdintasunera. Hori da, horra jo behar dugu. Eta klasera etorri behar dira, heziketa fisiko klasera, etorri behar dira ikasleak gustora. Ez ja aurrederitzi batekin, orduan askotan da nolabait moldatu adoleszentziko gazte horiei klaseak divertigarriak eta gustokoak izatea, ez? Orduan, dudan euskan, askotan, astean 2 ordu izaten ziren batzutan jarraian, beste batzutan 2 egun ezberdinetan ordu bete. Nik agian nahiago nuen klasea emateko 2 ordu jarraian, baina astean 2 egun ordu betekoa jartzen genizkionean hobeto funtzionatzen zuen. Ze astean ja 2 egunetan egiten zuten jarduera fisikoa batzuk. Orduan ez da erreza, nola planifikatu, zer egin, baina bai, berdinen arteko berdintasun hori lortu, elkarrekiko errespetua lortu, eta gero mugimenduarekin, jarduerarekin disfrutatu eskero, ni zoriontsu. Eta gero beraiek oroitzapen ona badaukate, handik 10 urte pasatzen direnean, nirekiko, ni horrek betetzen dago, ez? Pertsonen arteko harreman horrek, ez? Hori da polita. Esango dugu data bat, eta ea ze etortze zaizun burua. Ia, mota. 2020. 2020? Ba. Urte zoragarria izan zen. Uste dut, eta oker banago, esan urriaren batean izan zen, ez?
Bai, behitu, urte hori, ni Markinan jaio nintzen, Markinan bizi izan nintzen. Ez dakit, Markina bizitatu duzu inoiz? Ez. Bizkaian dago? Markina zemein, hori da. Ondarroa eta Lekeitiotik Durangora bide hortan. Eta herri txiki bat zen eta oso pozik bizi ginen bertan egia zen, ez? Dena genukan eta lana hurbil eta seme-alabak ere oso gustura bizi ziren, baina itxasoa falta zitzaigun. Han jaio ziren. Bai, ni bai. Seme-alabak. Hori da, 3 jaio ziren bertan. Bale. Nagusiak 14 bat urte, erdikoak 11 urte eta txikienak 8 urte zituztenean, beti gustatu zitzaigun Zarautz, baina aukera bat atera zen Zarautzera bizitzera joateko. Eta egia esan, emazta eta biok ez gendu larregi pentsatu. Beti geneukan amets hori, genekien zaila zala, ze umea moldatu behar zirela, baina behitu aurrera bota ginen. Justo emazteak urte sabatikoa zeukan, irakaslea da, eta ni ja banegoen nolabait 4-5 hilabeteko eszedentzia bat eskatzeko asmoz, munduari buelta emateko. Motxilak hartuta, esaten duen txin berdek. Eta badago hor bilete bat, munduari buelta norabide batean eman alba diozu, nahiko ondo ateratzen zana, eta hori zen asmoa. 6 hilabete horiek erabiltzea horretarako. Eta justo Zarauzko etxe honen aukera atea zen, eta emazteak pasatu zuen urte osoa hormak bota eta eskonbroak ateratzen zaretzen. Eta ni lanean. Aldaketa handia izan zen, batez ere pentsatzen genduen alaba nagusiarentzako izango zela aldaketa handia, ze berak Eibarren gimnasia arritmiko egiten zuen, eta berak kondizio bakarra jarri zigun Eibarrera eramatea bera taldean aizuela jarraitu, eta ibiltze ginen Eibarrera joaten astean 3-4 aldiz, baina gaur da eguna ez naizela damutzen, ez? Hori 2019 urtean, ni goratzen naiz, ja lana traslado askatu genuela, eta Zumaian eman zigutela bi hori, etxetik hurbil, lana, oso gustora genuenten, eta uda horretan, imaginatu, lagunekin, lagun oso kuadrilla oso jatorra aurkitu dut Zarautzen, triatloitik ezagutzen dituen aurretik asko, eta beste batzuk bidean aurkitu ditugu eta zoragarriak izan dira. Egin ziguten harrera zoragarriak izan da, erraztu dizkigute 1000 gauza, eta horrelan, uda horretan, imaginatu, transpirinaik egin nuen lagunekin, 5 egun izan zirela, 1000 kilometro bizikletan. Nire ametzetako batzuk, ez? Betetzen ninduan. Egia da, urriaren 1 hortan, nire bizitza nahiko aldatu zela, ez? Goratzen naiz, goizeko 8etan joan nintzela Orruako olatua, Zumaiako errepide alboan dagoen olatu horretara surfeatzera, eta begirago nintzen ordu laurden bat, eta ez zeukan itxura oso honik. Gero eta itxaso txarragoa zegoen, eta itxasoan azpian arroka daude, eta beti bildurrez nenbilen, eridaren bat egiteko hankan, kortetxoren bat, ze banen bilen beste 4 uste ginela, maratoi bat prestatzen, Valentziako maratoia, handik 5 astetara gutxi gora da. Eta prestakuntza horretan, kasu iten nion, nahi nuen ondo egon, eta nire asmoa zen goizean surfeatu, klaseak eman, eta eguardian entrenatzera joan. Eta hori ikusita, itxaso ez zegoela ondo, esan nion, deitu nion Jokini, Zumaiko lagun bati, bera gurekin zetorren maratoia egitera, esan nion, zer, arratzaldeko entrenamentua goizean ningo dugu, eta esan nion, 9 instituto horren. Eta atera ginen, 9 eta 2-3 minutu, berandu ibili nintzen egun horretan. Eta Zumaitik Getarira gindoa zela korrika, 6 kilometroan horrelako zerbaiten, kotxe batek hartu beharreko kurba bat, ez? Errobuelta bat ez zuen hartu, zuzen joan zen, eta sorte txarrez, ni harrapatu ninduen lehenengo, bere aurreko errubedarekin, hor dagoen muro bat edo, arrisko, ez dakit nizera esan, otso zer dago, eta haren aurka, eta hain sorte txarrez, errubeda eta txaparen hueko horrekin moztu zidan, hemendik bera guztia, kendu zidan, ez? Eta Jokin da biok, Jokin zegoen nire aurrean, metro batera, Jokin eraidean atea zan, da biok bota gintuen itxaso aldera. Sortez, zeto batzu zeuden, nolako kainabera batzuk eta, oraindik han daude. Eta kainabera horrak eta gelintu gintuzten, itxaso erortzetik, ez, pixkat. Eta ni Jokin entzuten, zelako mine, zinez mugitu, zinez. Bera bi besoak, honek, puskatuta zeuzkan, besoak eta ezin zan altxatu. Eta nik esaten nion, jongo nintzela laguntzen. Jokin, ostras, bera kontuatzen nintzen, altxatzen alegintzen nintzela, eta ezin nintzela lurretik altxatu hanka hau. Holako baten kolpe nion honela, eta kontuatzen zen hemen dibera ez zegoela, ezer. Eta hor etorri zen gure
Ba hori ez, movida. Jokin ezin altxatu, ni ezin mugitu. Mutil bat etorri zan, mutil horrek oso azkar, bera zeukan txamarra batekin da tornikete bat egin genuen. Eta tornikete horren ostean, ordu laurdenera dola etorri ziren lehenengo ertzainak, egin ziaten tornikete hobe bat, eta gero ambulantzi etorri zen 20 minutura. Eta odola? Odola galtzen zen pelikuletan moduan. Quentin Tarantinon pelikula goratzen zitzen. Imaginatzen ari nahi, ezena guztia. Bai, pasada da. Ezin zara imaginatu eta gutxien espero duzuna da aguantatzea, zure gorputzak, eta minik gabe. Nik ez neukan minik. Hori da flipantea. Bai. Hori normala. Itzegiten dut jankitun bezala, ez dut horrelako bizi, bale? Eta eskerrak, baina normala da. Ez okute zaude, xokean moduan, ez? Adrenalina askatzen du gorputzak eta horrela laguntzen du orduan. Bueno, horrela juntzen, alan dabe ambulantzi etor zenean, da ambulantziak eramateko, ikusi nuen, listo, jazta, salbatu naiz, ez? Eta hor ambulantzia entzunten hasi nintzen langile, oie, no tenemos esto, no tenemos lo otro, vaya mierda, hay que llamar otra ambulancia. Eta hor, pentsatu nun, kalkulatu nun, Donostiatik ara joaten 20 minutu izango zirela, beste 20, izan, nik hau ez eta bat. Eta jokin izan nion, emaiozu besarkada bat amuzu bat zemeala behi eta emazte, nik hau ez kontatzen. Konortea galdu nun, eta esnatu nintzen sorte honez, 7 bat ordu beranduago ospitalean. Bereien hitzak izan ziren, arratzaldean ibon, biziri zeude eta hanka moztu dizu. Eta hor, tristezi guzti horretan, da morru guzti horretan, bai esan, pentsatzen hasten zarenean oso pozik egoteko aukera badukat, ez? Ze biziri zeude. Orduan, klaro, ezberdina izango zen iberi izaten dut bi sorteon eduki genituela, istripu horretan, bat azan kulpa esela gurea, ze kulpa kotxearen azan. Orduan, ni beti izaten dut, ezberdina izango zen, ni autoan txofer joan nintzen, eta nik bastar bat jo banu, eta nire kulpaz telefonari begira, mozkortuta, drogatuta noalako, bastarra jo, eta hankari galdu izan manun. Hori norbere buruari parkatzea asko zailago izango zen. Orduan, kulpa gure esenez, niri pixkat horrek errasten zidan, hau da gertatu dena, hau da destinoa, hau tokatu behar zen, onartzeko errastasun bat ematen dit, eta bestea zen, konstiente izan nintzala istripuen ostean denbora guztian. Nik istripua eduki eta konorte galdu izan manun eta zuzenean ospitalean esnatu, hankagabe nire ustez shoka handiago izango zen. Zeini pentsatzen nuen enintzela biziko. Jazta, zan nuen, bigarren ambulantzian etortzen nik ez nuen ikusi. Orduan, lehenengoaren horren ostean zan nion jokin, jazta, amaitu da, jazta. Hortik, esnatzea, lagun batek galdu zidan, has visto el tunel, galdetzen zidan. Ez naiz gogoratzen tunelakin, baina, bigarren aukera badokat bizitzeko, ez? Eta inguruan joan zaizkit lagun batzuk duela gutxi, eta beste batzuk ez daukate bigarren aukera hori. Orduan, beitu, disfrutatu eta eskertu behar dut bigarren aukera horrekitzearekin, ez? Horregatik esaten dut askotan ez eta gauza hauek pasa. Ez direla, atseginak, ez gehala hil. Bai, eta hori da. Biziri daude, eta uste dut, konstiente izan behar garela horrekin, ez? Aukera daukagula, bigarren aukera bat daukagula, eta hori aprobetxatu behar dugula. Gure modura, gure limitazioekin, baina aprobetxatu. Hora zen, askotan esaten jarte, joe, zezoriontzu zen, aila hostia, eta zogatak enerzitzen zoriontzu. Gabe. Bakoitzak hemen, naiz eta itxura zoragarria eduki kanpotik. Gente asko zutan baino txarrago biziko dit. Obeago eta txarrago. Obeago eta txarrago, osea, hori da dena moduan, ez? Eta hobeago, ez dakik zer, limitazio batzu gutxiago deskatelako fisikoa dagian, ez? Baina, igual, zoriontzu bizitzeko aukera hori badaukagu, ez? Eta ni banoa ikasten, kosta zait, lan egin beharra duki dut, pixka psikologikoa, ez? Bapateko golpe hauek,
bueno, esatu dute lutua pasa behar dela eta guzti hori, ez? Baina aurrera egin daitekela uste denik, eta disfrutatu bizitzarekin, dauzkagun limite horiek kontutan edukita, ez? Baina beste nik uste dut oso importantea dela, beste inguruko jenteak ikustea beraien moduan nahi dugula disfrutatu, eta ahalegin hori, eta beraiek laguntzen badigute bideo horretan, errazten badizkigute gauzak, asko hobeto, ez? Zoritxarrez, esango dut, zoritxarrez, seguru pasako zaizula jendeak biktimizatuko duzu pasatako bagen inguruan, Bai, hori da, adibidez, herrira joaten naizenean, ez? Nioen zabaltzen bizi naiz, da igual Markinara joaten naiz. Egia da emaztea Lekeitiokoa da, eta ni Lekeition kiston lagun pila daukat. Eta Lekeition askotan ikusten naute bizikletan joaten naiz, niretzako paraiso bat da. Eta disfrutatu nire Lekeitioa bizikletan joaten. Lagun bat eduki dut gaixo, eta egia esan, jun zitzaigun duela 2 hilabete, eta niretzako izaten zen Lekeitiora jotea joterapia bat berarekin egon, da erakutsi dit pila bat berak, ez? Bere gaixotasuna nola eraman duen. Eta izan da, joten nintzen siskoin da eta bueltatzen nintzen berpiztuta, ez? Eta horrek erakusten zidan hori, baina Lekeitioekin adibidez, nik badaukat tabu bat oraindik. 6 urte eta gero, pentsa zemat udau pasatu dituan Lekeition, behin bakarri bainatu naso ondartzan. Muletakin, joan da. Ez observatua izatearen, ez? Ez da erresa, eta gai naiz kaletek egitzeko, hanka bat. Eta Markina joten naizena adibidez, 50 kilometro egiten ditut bizikletan, 2 ordu pasa. Iristen naiz terraza batea, kafe hartzen, eta batzuk etortzen dira aspaldi ezagutzen dautena, kutxo hori zelan zauz, zelan, que pena, tal. Eta gogoan ematen izateko, de puta madre, esate jot, beste 50 kilometro falta zaizki, ez? Orduan hori da oso garbia, banoan ikasten, ezgaitasunen bat eduki arren inguruko pertsona bereietako beste bat izango bainak moduan tratatzea gustatuko litzaigukeela. Kontatzea adanik eta gauza gehienetako zurekin, zure limitazioekin, ahalegindu gauzak egiten, ezin denean ezin da, eta jazta, goizeko 6etan etxea joan beharrean ordu bidean joan behar naizela, baina ordu bideak arte tope disfrutatuko, Horregatik esaten den bideo hau ikusten duzuen ontzat, ez beste iruzkin taula. Aupa zuek, aupa Josek, ez iguala gea beste, iguala, nezeta hau pasa edo bestea pasa. Bai, eta hori berdintasun hori lortzea zaila da, eta batzutan da, ez dakigulako benetan nola jokatu behar dugun, ez? Ikasi beharrekoa da, hizkuntzaren parte izan beharko luke, eta ni irakasle moduan ezgaitasuna zeukan pertsonaren bat tokatzen bazitzaidan klasean, kiston buruko muinak hartzen dituen, nola pertsona hori klasearen parte sentitu, ez? Eta ez da erresa, egia da, segun zelako, baina hori izan helburua. Eta hori izan behar da inklusioaren helburua, ez? Eta kuadrillan berdin, eta zure inguruan berdin, eta etxekoek badakite nola jokatu, baina egunero espuzu bizi izan horrelako pertsona batekin oso zaila da. Orduan, joan barga astiro. Eta nik uste guk aldarrikatu behar dugula, tratu hori izan behar dela beste edozein pertsonarekin eduki beharreko tratu berdina, ez? Adibidez, deitu didazunean, deitu apakatzen zegoela, deitu didazunean, izan didazu, apakatzen hau, eta niko izan dut, kotxean etorri da, baina gero izan dut. Zergatik ez, osea. Bai. Eta kotxean nik sorte honez, behitu, ospitalean nengoela egun gutxira etorzitzen zarautzeko lagun bat. Berare amputatua da, da bere lehenengo galdera izan zen, eskubia edo eskerra. Bere, eta esan, zertako galdutu ditu nik. Esan nion, eskerra esan zian, kiston sorte egidek. Zer ba? Kotxe automatiko bat. Kotxe munduko edozein puntara joan,
eta auto bat alokatu dezaket. Eta kotxe automatiko batekin ez daukat inolako arasori mugitzeko. Eskubia galdu izan manun ere, pedala badaude moldatzeko pedalak. Eskuko pedala. Eskuko hori da palankakin edo. Beti moldatuko nintzen, baina egia da errazten duela pixkat, ez? Bai. Eta autonomia hori behar da. Nik adibidez, bizikleta gustatzen zait pila bat. Desaten da, segetik ez duzu bizikletan nire. Eta nola egiten duzu? Beste protesi batekin. Protesi honek badauka amortiguazio punto bat, eta astiro jaisten da, baina ez da ikusten. Baina beste bat daukat, bastante merkeagoa dena, eta beste horrek ez dauka amortiguazio hori. Orduan da, bisagra baten moduan. Orduan, aukera bizeuden, aukera bazan, hanka hau protesirik gabe erabili, zesto baten ziginaren tubora zesto bat jarri, han sartu hanka, muñoia, eta hanka batekin egitea. Baina ikusten nuen nire gorputza nire bizkarra desorekatu zitekeela. Ze bakarrik alde batekin emango nion. Orduan esaten jo ez den nahi, eskubiko aldea askoz gehiago desarrollatzea, bizkarrezurra okertu daitekelako eta nire paranoia zan pixkat. Orduan, beste protesi bat erosi nuen, nahiko merkea, oso garestia dira, baina hau baina askoz merkeagoa. Nahiko merkea, punto. Oida, eta arekin ibiltzen naiz. Egia da, honekin egiten dudala potenziometroak eta hartu, eta honekin egiten ditut 180ko indarra eta honek 120, gutxi gora bera. Suposatzen dut, protesi hauek ortopedikoak izango. Oso bat ortopedikoak eta beste bada oso garestia direla. Lotzangarria da, nire ustez aprobetxatu egiten dira gaixoekin. Bai? Bai, ze esango dizut, 1.000 euro arte balio dezakete, eta 6 urteko garantia ematen dizute bakarrik. Orduan, imaginatu, 6 urte eta 2 egunetara tornillo bat edo bateriak arazo bat ematen badu, ez dizute konpontzen. Orduan, 1.000 euro, imaginatu zenbat diruden. Ez daukagu dirurik. Ez daukagu dirurik. Eta nire kasua moduan istripu baten ostean denean honelako kasu bat, seguro batzu daude tartean, dirua juizio batera iritsi behar zara edo tratu batera iritsi behar zara, eta beti izan dut. Seguro horien atzean dauden pertsonak, batzutan dudu edukitzen dudala, benetan pertsona dauden atzean edo ez. Ze beraien seme-alaba jarriko nituzke egoera horretan. Beti daude diruarekin rakaneatzen, eta eskatzen duzu behar dituzun gauzak, eta askotan ez dia gai hori emateko. Eta kontu hauetako badaude diru laguntzaik. Seguridade sozialak ordaintzen dizkizu beti ere autoistripu baten ostean ez bada, edo horrelako egoera batean danean, ez dakit auto batek harrapatu zaitu, baina igual beste edo eskalatzen zaude eta repisa batetik erortzen zara eta hori gertatzen zaizu, ez? Baina istripu bat dagoenean, auto bat artean eta hola, seguruarekin konpondu bazara. Eta orduan, bueno, baina laguntzen di biziketan ibiltzen adibidez, Orbeak utzi zidan biziketa elektriko bat, eta hor nabil lagunen atzetik ezin jarraituta, kapullo batzu direlako, beti eramaten dute atope, eta nik doble entrenatu behar dut, baina hori gustatzen zait, doble entrenatzea, gero bereiekin ibili ahal izateko, oso lagun hona dozkat, egia da, katxondoan esaten dut. Eta biziketa elektrika horrek laguntzen dit, zuk esaten zenuena, ez? Beraiekin kafe bat hartzea, larun bata iritsi eta ez etxean gelditzea nire kabuz ibiltzea laguntzen dit, lagunekin ibili ahal izatea. Motelago, lehen filan lehenengo doina azkena, baina ibili, eta biziketa elektriko horrek laguntzen dit desiente. Orduan, bueno, gero surfa praktikatzen hasi nintzen. Hori esan behar duzu, honek ere lagunuz dizu surfa deskubritzen, ez? Bueno, nik aurretik surfeatzen nuen. Bai? Bai, nire gurasoei bildurra ematen ziren itxasoak. Baina ez dakiz zer neukan barruan, txikitatik gustatu izan, zainez eta itxasorik ez eduki markinan. Eta beti eramaten dituen Frantziara txapelketak ikusten, Zarautzea txapelketak ikusten, eta eramaten dituten. Alanda bezan zidatena zen, 18 urte duki arte ez zidatela usten, taula bat erosten. Eta 18 urte egin eta dirua lortu nuenean, nire lehenengo kortxoa erosi nuen. Eta hortik hasi nintzen, bugi batekin, gero beti entzuten nuen, kortxero, eta esan nuen, bueno, surfa ikasi behar dut. Eta 28 urterekin, Iñaki Bikandirekin, biok taula bana erosi, dan hasi ginen bio surfean. Eta hortik aurrera ez gara gelditu egia esan. Berandu zen, baina gure pasioa hor zegoen,
Eta nahiz eta lehorrekoak izan, ba horra ginen debara joaten, alkoholeara joaten, ogoiara joaten, dekitiora joaten, kilometroak egin eta egin. Laga, hori da, eta Kantabriara joaten ginen desiente. Berriara, adibidez, jente gutxi dabil, ez da bila inbeste jente uretan, eta hori egiten genuen larun batetan, martxa. Eta nola ez mundakaga. Bai, baina mundakara kostazitzaidan sartzea, Bai? Mundaka kolatua latza da. Eta ezberdina da. Egia da 2 urte egin nituela Gernikan, irakasle moduan, Barrutialden, eta eskusa horrekin, goizean goiz joaten nintzen, ba, lagati zehar pasata lagan olatuak espazeuden, ba, gauean atea etxetik, 5 eta piku, eta lagan olatuak espazeuden da mundakan bazegon, sartzen nintzen laidatik, goizean lehenengo orduan han egoteko uretan, egun argitzen zenean uretan, hondartzatik joan da, eta gero bueltatzen nintzen, eta gero lanera, eta han, kresales beteta, baina posik. Zer da olatu bat, zuretzat. Guazen pixka filosofo jatzea. Ba, beitu, ni beti izaten dut, niretzako kirolik politenetariko dela surfa. Ze naturarekin jolasean zaude. Eta jolasa gainera, IBF-en ikasi nuen moduan, jolasa dauka laguna, aurkakoa, ez datzuk incertidumbrea daukate ez. Eta surfa dauka incertidumbre. Ze olatuak, piztinakoak espadia, denak dira ezberdinak. Orduan, zuk ez dakizu benetan ze gertatuko den, 2 segundu barra. Piztinako olatua bai badakizu ze gertatuko den, baina itsasokoa ez. Orduan da, jolastea kontinuo eta erabaki azkarrak hartzea. Orduan, trebetasuna hartzen duzun erara, gauza gehiago intentatzen zoaz, eta da dantza bat. Pixka poeta izan da, ba naturarekin dantzan egitea, ez? Eta jolastea, ez? Zer eduki behar da kontutan surfean. Zeuki behar dan kontutan surfean? Bai. Bat, itxasoarekiko errespetua, nik uste dut. Ze berak ematen digu jolasteko aukera, eta errespetatu behar dugu. Pixka, dozto zaindu behar dugula, eta bai zikinkeria, bai botatzen ditugu gauza guzti... botatzen ditugu gauza guzti horiek eta zaindu behar ditugu, isuri horiek. Eta gero da, errespetua itxasoak eduki dezakeen indarrarekiko, ez? Itxasoak eduki dezakeen indarra, orduan oso handi dagoenean errespetatu, zure limiteak aurkitu, asko laguntzen digu limiteak aurkitzen, eta niri asko laguntzen di nire burua ezagutzen. Orduan, pazientzia hartzen, errespetatzen ingurukoak, ez dela erresa, denen nahi ditu olatuak surfeatu, orduan ez da erresa. Eta, bueno, guzti horrek asko laguntzen du. Nik asko ikasi dut itxasoan. Adibidez, markinako izan da, Zarautzea joan nintzenean bizitzen, nik kanpotarra nintzen. Orduan, hor txokotxo bat aurkitu alizatea, 5 urte barru, ez dakiz erbezan, zarauztarren artean, errespetu bat lortzea dentro lokabe, horrengo olatua, kanpotarra honeri utziko diogu hartzen, edo ez, haituzu, talde horren, komunitate horren parte izaten sentitze hori, adibidez asko nahi du esan niretzat, ez? Eta seme-alaba gustora egotea herri horretan, eta surfak laguntzen du pila bat horretan. Errespetu hori ikasteko balio duela uste dut. Seme-alabak ere surfa egiten dute. Bai, eta emaztea engantzatu dut. Bai. Importantena. Bai. Zelen ninduen ulertzen. Pilo bat ordu uretan, eta duela 4 batu hasi izan beste pare bat lagunekin surfeatzen, tabloi batekin, eta bai ni baino engantzatu dago. Hor dago, egun guztia olatuei begira, egun guztia uingururi begira, noiz hartu, zein ez, tamaina, eta alabak oso txukun surfeatzen zuen gaztetan. Pasake markinan ez zion inork laguntzen, orduan beti aitarekin ez zuen nahi. Erdiko semea oso ondo surfeatzen du, gustora dabil, eta hor dabil menduan zehar surfeatzen. Bai, hor dago, eta aste artean dator Indonesiatik. 5 aste egin ditu Indonesian. Eta handa gustatzen zaion bere pasio bat da. Eta txikiena eskubaloian jolasten duen arren, ez dakiz ema direngo dian soilik eskubaloia eta surfa tartekatzen. Nik uste surfera nahi duela berak ere joan, lagun guztiak surfean dabiltza, eta nik ulertzen dut alde batetik, ez? Kriston kirol polita da, eta egia da neguan gogorra dela, egun asko daudela olatu txarrakin, eta hor motivazio handia behar da ureta sartzeko. 10 gradu, 11 gradu, itxaso handia,
Baina, bueno, badauka xarma hori. Ibon, txapelketetara joan zara, edo ez. Bai, egin ditut, tonto hasi nintzen. Egia da, meditezina 2024an azpi txapeldun, Duan, bai. Subkampeon mundu mailan, Hori da. Pismo izan zen, o Huntington Beachen, ez nahiz goratzen, estatu batuetan. Huntington Beachen, ez? Bai, hori da, Huntingtonen izango zen. Bai, betu, hasi nintzen, konpetitzen, tonto. Bi urte egin nituen ikasten, ze berriro zerotik hasi behar nintzen, eta nahiko zaila da, ze hanka bate apoiatzen dut tablan, eta beste eskuarekin egin behar dut horrek, ze muñoi hau ezin dut tabla ikutu, min ematen dit. Orduan, hanka honekin eta esku honekin hori manejatzea, oreka hori lortzea, ez da erresa, ez? Eta urte eta erdi eman nuen horrela, eta batek esan zian, zergaitik ez duzu parte hartzen txapelketa batzutan. Eta esan nion, zer egin behar da horretarako. Eta Bigon zegoen Espainiako txapelketa, azaro baten. Eta lagun bat, Iñaki surfean hasi zauna, Kriston Gerriko minekin ibiltzen zen. Eta bere emaztak esan zian, eraman izu etxetik, Kriston Gerriko minekin, atea izu etxetik. Eta zen, jungo gaituk Bigora, eta venga, bazen! Azte buru osoa Gerriko mini gabe pasatu zuen. Feliz. Igual etxeak alergia ingo dio. Baina, bueno, joan ginen... Baliteke. Eta ara joan nintzenean, eraman behar nituen papeleo guztiak, zein da nire eskaitasuna. Eta arbitro batzu daude, mediku batzu daude, fisio batzuk eta are kalifikatzen zaituzte ze kategoriatan konpetitu dezakezu. Ze nik adibidez, ezin dut itxu baten kontra konpetitu, normala da moduan. Ezin dut beso bat falta zaio ematen kontra konpetitu. Alik eta orekatuena izan behar da kompetentzia, ez? Teorikoki, ez? Nik konpetitu behar dut, nire moduan belaunetik gora hanka bat falta zaion pertsonaren kontra, edo bi hanketan orkatila ingurutik edo belaunetik bera arazoa dauzkaten pertsonekin. O zilan dauden pertsona batzuekin, ez denekin. Zilan dauden horiek belauniko jarri eta oreka mantentzeko gai izan behar dira. Orduan, bueno, nahiko reglatuta dago. Esan zidaten, esan zidaten ze kategorietan parte hartu nezakeen, eta ez nengoen apuntatuta, esan zidaten, ¿vas a participar mañana? Bueno, estoy apuntado y tal, da. Olatea zan, aukera, bakarra zegoenez, mutiloa bakarra zegoenez, aukera apuntatzeko. Apuntatu eta Espainiako txapeldun atera nuen, eta nengoen hilabete erdira estatu batuetan munduko txapelketa baten. Imaginatu. Ara jo nintzen pismora eta laugarren postu batean munduan. Eta hortik aurrera hasi zen ruleta hau, ez? Tabla ezberdinak egiten, probatzen. Hurrengo urtean uste dut izan zala bigarren aitea lortu nuela eta subkampeón de Europa bai. Eta hor, ruleta horretan nabil. Ez aiz surfa kompetizio moduan hainbeste gustatzen. Sufritu egiten dut. Presio hori ez dakit eramaten. Sorte zati bat ere badagoelako kompetizioan surfean. Adibidez aukeratzen duzu olatua, nahiz deitxuran eduki igual ez da inona. Olatuen aukeratuko zenukeenean beste bat eduka prioritatea agian. Orduan, faktor suerte hori nahiko handia da, eta ez egiten beste gustatzen, sufritu egiten dut horrekin. Baina, bueno, hor nabil. Eta pasatakoa, gero, eta txapelketa horretan 2024an izan zela. Nola sentitu zinen, zergatik esan dugu ez genuela biktimizatuko, baina bai egoera zaila da. Bueno, egia da momentu horretan ez dudala pentsatzen ezgaitasunean, adibidez. Sentitzen dut, ni oain surfeatzen nagoela, alandik ere lagunak esate dute lehen baino goto surfeatzen dudala. Biankekin baino goto surfeatzen dudala orain. Sema dino flow gehiago dago zaita orain. Eta egia esan, ez dut pentsatu. Ez nuen pentsatu hemen nago hanka faltaz badakit, hori horrela dela, baina ni momentu horretan gozatzen nengoen lortutako horrekin, ez? Eta ni badakit bi hankakin nintzela munduko txapelketatzen egongo surfean, baina aukera honekin ez nago pentsatzen hori, ez? Pentsatzen nago, hemen nago, eta ez hanka faltaz, hemen nago, surfeko txapelketa bat daukat, eta ahalik eta ondoen egin behar dut.
Eta hor da klabea uste nik norbere burua ere aurrera ateatzeko, ez? Egoera onartuta daukasunean asko errazagoa da. Horregatik ez dut astu nahi izana, baina mesedez normalizatu gauzak. Egoerak ez destakatu norbait, hankagabeko zagaztik edo peso gabe, itxu. Edo zein, jende normalak, esango genuke moduan, ezberdinago, pixkat ezberdinago garenak, baina berdintasuna nahi dugunak, ez? Jente normalarentzako ezberdinak garenak, baina guretzako, normala garenak, edo nahi dugunak izan, behintzen normaltasunez tratatuak izateko, ez? Begira, ni teoria badakaz, eta badako hitz bat denok beretzen gaituena eta gau egun tabu bat dena ez gaitua. Denok gara ez gaituak. Bakoitza bere arloan. Hora, zogatuk ez gaituak esanen du zerbait gai ez izatera. Punto. Ni guai ez nahiz gai ibiltzeko, baina zoi guai ez da gai pizza bat sukaldatzeko. Deno dauzkagu gure mugak, Eta konstiente gara, baina karo, fizikoko muga horiek asko baldintzatzen dute edo agerikoagoa dira, ez? Eta dano dauzkagu gure bildurrak, gure mugak, eta hurbilean gertatu arte, askotan ez gara konstiente horrekin, ez? Egunerokotasunean bizi arte, ez? Baina, hurbiletik ezagutzen duzunean egoera ze garrantzitsua dan, parte sentitze hori, gizartearen parte, eta uste ezinbesteko da, hori da osasuna, horrek ematen dizu osasun mentala, ez? Norbera ondo sentitzea, ez? Eta norbera ondo dagoenean inguruko ape bai, beste energia bat transmititzen duzu. Hori da klabe. Ze musika entzuten duzu? Normalean rock and roll. Berri txarrak gustatzen zitzean asko. Ertzainaken salea izan naiz, kuraia gustatzen zait. Aspaldian, pixkat aflojatu dut igual, baina musika pixkat Olaientzi arte edo Ola Salvador edo olako batzuk pentsute ditu noizean behin, denetik gustatzen zait. Baina aspaldian banabil olako musika portxo bat suabetxoago entzuten, baina kontzertu on bat, rock and rolleko kontzertu on bat gitarra batzukin, marabila, hori gustatzen zait. Gitarra elektrikoa. Hori gustatzen zait. Egiak, Esaten dira lagun batzu badauzkat musikoak eta popero bihurtzen zaudete. Lehengoa behar den pixkat apurtxo bat, ez? Pixkat musika gogorra gustatzen zait. Zen ez dugu eguneko kontasuna, gau egun. Nire egunekotasuna zein dan? Urtean zehar, normalean, emazte eta semealakin esnatzen naiz, zazpirak eta laurden inguruan edo horrela. Nik esaten dut manejatzea ditudala, baina, beraia manejatzen dute ni. Baina, goizazte gara martxan etxean. Eta 8:30 inguruan etxean, 8 eta laurden inguruan etxean bakarrik gelditzen naizenean, alba da etxea txukundu. Hitzaldi batzuk eta ematen abil eskoletan, kulturretxetan, ze beharra neukan, hasieran ez, baina gero ja konturatu nintzenean, azteko esateko lanik gabe gelditu nintzela. Esan zidan, ni heziketa fisiko irakaslean nintzen, funtzionera nintzen, oposaketa gateatan euskan, plazan neukan, hezkuntza publikoan. Eta esan zidaten, ez nintzela, beraien ustez, ez nintzela heziketa fisiko irakaslea izateko gai, eta ez gaitasun bat eman zidaten, eta ez zidaten utzi nire lanpostua birmoldatzen, o gutxienez egokitzen hilabete batzutan, eta gerokoak ez, gero ikusiko genuen. Baina ez zidaten utzi, esan zidaten lan aurkitzen nahi banu, barrio hasi behar nintzela ordezkapenak egiten, eta ni momentu horretan ez neukan burua horretarak. Beharra nuen, nire buruarekin guzti, seguru sentitu, oinez ikasi, eta bai neukan gogoa lan egiteko, eta beharra neukan, baina ez zidaten aukera hori eman.
Orduan, Jokinekin batera, ikasi genuen kiropraktiko hemen errenterian, masajista, hortik sartu zitzaidan ideia masajista munduan lan egiteko, baina 3 bat saio ematen manituen masajeak 3 bat ordu, urrengo gunean ni behar nuen masajea. Eta ikusi nuen hori zela bidea, hori zela biderik egokiena, eta orduan proiektu bat buruan, umeak etortzen zitizkean, eta hori zer da, eta hori tal, jakimin bat zegoen, etzan nuen, 20 urte irakasle izan da gero, behitu niri hori gustatzen zen. Eta aparretan bizi izeneko proiektu bat sortu nuen, eta eskolaz hasi nintzen, lehenengo zarautzeko ikastetxetan aurkeztu nuen apurtxo bat hola, eta ikusita ondo funtzionatzen zuela, horra hasi nintzen, emaila bidaltzen, eskola guztitara, eta behitu badia 4 bat urte, janabiela, urtero pasatzen ditut 25 bat eskola. Urtero, azkenean... Zugatik gea hain berdintzuak, nikera jouten nahi eskola txikita umekin egotea eta beraiek ikusi dezaten zer den gupilun aurkian dagoen batekin egotea. Eta ez dela hain ezberdina bez, eta asko ikasi dezaketela zugatik, ez? Simplemente egotea. Egotea, soilik. Helburu gabe. Hori da. Eta nirea zan apurtxo bat, kirola egiten hasi nintzanez, beraiek konturatzeko, hanka bat falta izan arren, beso bat falta izan arren, zila batean egon arren, kirola egin daitekela. Eta surfa niretzako da, egon daitenik kirolik inklusibionetariko bat. Ze konturatu naiz, daukasun ez gaitasuna eduki arren, urari bildurra kendu eskero, inbitatzen zaitut, probatu behar duzula surfa, probatu baduzu. Ni behin egin dut, gainera asimunian egin. Bai, zautzen. Oizea, gainera ugetara egin, eta ni akojonatu da, eta kasi lomatu hasi musuan. Eta, bai, egia da, badoikala limitazio hori, baina, da kirol bat, zure beharretara tabla bat egokitu eskero, zu txaleko batekin beste espada ziur sentitu eskero, zure lagunekin batera praktikatu dezakezun kirol bat, ez duzu behar, zuk ez dituzu beraien limitatzen ez beraiek zuek, baina lagunekin zaude duretan, zure entorno horrekin zaude duretan. Eta askotan, ez gaitasun bat eduki arren, agian futbolean, saskibolean, pelotan, beste pertsona batek oso trebe izan arren, surfera joan, eta igual, azkarra golatu bat hartzen duzuzuk, etzan da beste espada, disfrutatzen hasten zara, bera zutik jarri eta sarriago erortzen dena arte. Eta asko berdintzen du ezberdinen arteko konbibentzia hori, ez? Eta naturarekin jolasean zaude, niretzako da pasada bat. Itxasoarekin jolasean zaude. Eta orduan, ni beti animatzen dut, eskoletara joaten naizenean, ez gaitasunen badekan pertsonaren bat edo umeren bat badago beraien gurasoen telefono eskatzen alegintzen naiz. Eta alegintzen naiz pertsona hori etortzea probatzera. Ez bera, ez bere aita eta amarekin bakarrik, ez bera eta bere lagunak. Bukatzeko. Eza. Mundu, bizikaren mundu gute eta zogarri honetan. Zebiretatek daukago. Esan dut zentzuria zugek ezak, zer kentzen dizu loa gauet. Loa gauza gutxi kentzen dut. Lo iten dut, nik uste kontzientzia oso lasai daukadala, eta horrek errasten dula. Egia da, funditu da iristen naizela, lehen esan duen moduan, kirola da nire bizitzaren parte, eta uste dut iristen naizela etxea gauetan zisko, baina ematen dit bildurra nora goazen, ez? Oso gero eta individualagoak bihurtzen gaudela, bakoitza bere pedora doala. Ni herri txiki batetik nator eta guk denok ezagutzen ginen, ona edo txarrerako. Zarautzera pasatu nintzen eta nire anonimotasun hori gustatzen zait. Baina beti ere, edozer gertatuta edo laguntasun bat aurkitzen dut, ez, oraindik. Baina zenbat harria handiagoa ikusten dut, orduan eta elkarrekiko laguntzeko gaitasun hori gutxiago dagoela, ez. Gero iruditzen zait, agintean mundu mailan dauden pertsona horiek
zulo beltz batera eramango dituztela oraindik, ez? Interes pertsonal eta diru interesen ondorioz. Eta gero bildurra ematen dit, hori, ez? Adibidez, gure herriaren mailan, gure hizkuntza bat galtzea, adibidez, ez? Niretzako euskararekin dagoen, ez dakit, arazoa, bai kanpotarra nola ikusten duten hizkuntza hau, eraso moduan ikusten dute, eta zaindu behar duen gauza badala uste dut, eta hor burruka handia dagoela uste dut, eta maitatu beharko lukete aurka jo beharrean, ez? Nire ustez, eta horrela esango du, gau enaiz iziluko, gau oso eskaintzatuta nato, hizkuntzak daudela hitz egiteko. Behar dira jakin. Ni jakin baldin badakiko konforme. Bego bai hitz egin behar da ez gaitzeko bitizen patata, baina lehenago jakin. Jakin aluketa hizkuntza gehiak eta gero erabaki zein nahi dezun hitz egin. Hemen euskaraz logikoki, baina euskara ere aurrera atera behar da. Bai, eta burruka handia dagoela uste dut horren aurka, eta pena horrek ematen ditez. Eta seme-alabeekin da alegintzen naiz. Egiten eta zarautzen oraindik euskara entzuten da, eta horrek asko posten nau, eta herri nahiko handia eta gero handiago izan arren, badauka herri zen bat oraindik, eta egiten dira gauza, ez dakit, herrikoiak, eta jendea diruaren truke egin beharrean egiten du anonimoki, eta voluntaria hori badago, eta hori polita da, ez? Hori galtzen dago, eta lehen horrela funtzionatzen zuen da uste Euskal Herriak asko, ez? Eta, horrek ematen dit ardura pixkat. Baina, Trumpi izin diogu kasurik egin. Ea, gauza hauega hobetu dezakegu, ibon mila esker benetan etotzeagatik. Ez da ezer, plazer bat izan da. Esan izun moduan, ez dakit, beti daude aukerak, ikusten gaituenei, zoze gehiago ikasi badute gaur, ura gehiago, eta uste dut, badaukagula zer erakutsi gure limitazio puntuetatik, ez? Baina badagoela zer erakutsi eta konturatzea jendea, ez? Eta limitazioak denok ditugula. Deno ditugula. Denok. Hori da ulertarazi behar dena, ez? Eta gu konstiente gara, agian, da bestatzuk ez dira konstiente. hori da. Aurkituko genizkioke bakoitzari, ez? Hori da. Eta ereduak gehala beraiek baldin badira, ere bai ez gehala eredu zerbait tragikoa baitzaigulako. Ez. Eta behar dala denetariko pertsona gizartean. Hori da, aberastasuna zelan da, abaniko ireki hor dago aberastasuna. Eta egunero ikasten da zerbait. Bidaliko diegu, agur bat. Agur bero bat. Agur. Asko eskertzen diot invitatzea, Invitazioa onartu nuen uste dut nahiko askar. Eta beti ikasten da zeozer, Eta plazer bat izan da. Mila esker. Agur. Eta gora zuek.